Pues esperientzia bikaina izan da, egia esan, lagun pila bat nintut, enun espero, ja kitzetik anator, eta kitzen, bai, hola, enitula inbeza lagunin, hemen kriston jendentza ezagutu dut, eta hoi, nire musika bizitza pixka bat sakondu dut, ez? Ba, bira, behaik, deitu ziaten, zantziaten, bira, oian kastinak ere egitugu, nahi bai maztu apuntatu, hain lagoz handientzako, eta hala, eta nahi, pues, bale, hamai komentatu gabetu zer zan nion baiez, eta nahi ama superpozik, obviamente, eta horri bultzatu zean, berriro kameraren aurrean jartzeko gogoak, supongo. Egia esan un espero, fasero eta fasero horre izenak esaten zituzten guztietan ni jartzen nintzen, enaz pasako, gaina azkeneko faseetan hor zeuden gurasoak eta lagunak, eta beti buruak inezetz esaten dien. Eta oian, no me lo puedo creer, eta jo, pues, ikusten ilusioak inez, azkenen gaina jendeak aukeratzi zut, hori da nahi bendikan arritziteran jendeak nahi aukeratu izana, baina, bueno, oso, ezagit, orgulloso nire gatik. Sebastianekin harremana super naturala, esango nuke. Egia esan beti pentsatzen dugu idealizatzen ditugu pertsona horiek, eta pertsonak dira azkenean, eta super majoa zen, super alaia, altzian guztietan laguntzen zian, eta bere trukituak ematen tala, eta egia esan harreman polita da gagun guzti. Ni oain arte nintzen oso, enun asko sinisten ere gan, ezagite, musikaz bizitzeko zentzuan, ez? Baina bai honekin pixka bat idea horretara gehiago irekin nazela, gustatuko litzaiakela musikaz bizitzea, nire musikatetzea, ez dutela inoiz utziko kantatzeaz, ustuen pesatu naz, así que nik nahiko nuke jarraitu honekin.